Eguerdion, Joseba, Unai naz, Berangotik, eta hemen ikusten duzun bezala, baserriko denda dekozu. Erdu ikustera ze produktu deko da zen. Baserriko denda proiektua jaiozan oindala 2 urte, eta prima hauze da, bilatzea produktu kilometro zero eta lagundu guztion artean. Beren azkenean gauze murgilduta horren beste merkatu, makromerkatu. Ez dago arreta hemen dagoen bezala gomendioak, jatorriak, nondi datozen produktuak, eta adibidez aramela, olatxoko laboreak, arrabola gutizi naturalak, muturbeltz, ama orea, baserriko estia, arratiako, eta hainbat produktu guztiek dire gazteak, eta hori kriston posta eta txalotzekoa da. Gero beste gauza polit bat egiten dodana, da, sagar usta datorrenian egiten dugu sagar zukua. Bezeroei dagokienez, eure gabe proiektu hau ez litzateke aurrera jarraituko, ez? Batzutan dauzkuzkuzero batzuk ikusten eskaparatean, eta saiatzen naz. Erdu, sartu, azalduko dotzuet nondik konpromisu barik, nondik datorren produktu bakoitza, eta saiatzen naz zaintzen dekodaz Berangoko bezero anitz, baina aldi berean dekodaz Uribe Kosta, Bilbo, Plentzia, Sopelana, Algorta, Artaza, eta bueno, beste zerbitzu bat da banaketa batzuk, inguruan Uribe Kostan, eta... Gaurkoan prestatuko dugu baserriko denda tosta. Hemen bertan saltzen dodazen produktu egaz, prestatuko dutzuet pintxo erraz bat. Erabiliko ditugun osagaiak, bizkorna harto ogia, berakatz beltzaren krema, berakatz beltza osoa, errege zagarra, arroz odolostea, piper gorria edo gindillon, perezila, pistatxoak eta olioa virgen extra. Hasiko gara harto ogia txigortzen, eta horretarako dekogu plantxa piztuta, eta pintzelarekin botako diogu olio pizkot, eta horren gainean botako dugu perezila. Badau txigortuta tosta, eta hasiko gara montatzen. Eta horretarako hartuko dugu berakatz beltza krema, eta igurtziko dugu tosta guztian. Errege zagarra, jartzen dugu hor, dana berotute dau, eta hasiko gara odolostea tosta betetzen, ez? Eta honekin, jarriko diogu piper gorri edo gindillon bero, plantxan eginda, eta apur bat pistatxo, eta amaitzeko perezila toke bat emongo diogu, eta badau baserriko denda tosta. Beno, Joseba, espero dut baserriko denda gustatu izana. Eta baserriko denda tosta bere, badakizuen non gauden Berangon Lantxarte auzoan. Erdu eta agur!